Behin eta berriz errepikatu dugu 2007ko dekretuak jasotzen duen ohiko ratioa ankerra dela. 0-1 geletan ez hitzaile bat 8 umeentzat. 1-2 geletan ez hitzaile bat 12 umeentzat eta 2-3 geletan ez hitzaile bat 16 umeentzat. Ratio horiekin ezin dira etapa honetako aurren beharrak ase. Hain zuzen ere, hau gu grebara jotzeko arrazoi nagusienetako bat da. 0-3 bitarteko pertsonak gizartearentzat zama bat balira bezala baztertzen direnak, baina herritarrak direnak ere mendeko subjektuak dira. Etengabe zainduko dituzten pertsona helduak behar dituztenak, eta hori oso argi geratu behar da. 2007ko dekretuak ez hitzaile bakoitzeko ezartzen duen aur kopuruaren ondorioz, ezinezkoa da heldu hon etengabeko ikuskapena eta presentzia hori bermatzea. Eta horregatik diogu, ratioa arriskutsua eta ankerra dela. Hemen, jende guztiak beste alde batera begiratzen duenez, grebara deitzea erabaki dugu. Komunitatearentzat funtsezko zerbitzua garenez, administrazio publikoek gutxieneko zerbitzua ezarri behar izan dituzte. Alde batetik, udal batzuek erabaki dute gutxieneko zerbitzutan gaudela beti eta ezinezkoa dela eskoletan langile gutxiago egotea. Hala, 100-100 gutxieneko zerbitzuak ezarri dituzte. Bestalde, beste udal batzuek aurrez hitzaileen kolektiboaren aldarrikapenak babesten dituzte. Eta 150, 60 eta 70-eko gutxieneko zerbitzuak ezartzea erabaki dute. Eta azkenik, ez hitzaileek greba egiteko dugun eskubidea eta familiek beren seme alabak eskolan utzita kontziliatu ahal izateko duten eskubidea respetatzea erabaki duten udalak daude. Baina ahaztu egiten zaie, aurrek beti jasotzen duten arreta jasotzenko dituzten eskubideak errespetatzea, naiz eta hori beti bezala erabat eskasa izan. Erabaki dute, grebak irauten duen bitartean, ratioak bikoiztu egin daitezkeela. Azken modalitate hori, erabateko astakeri, arduragabekeria eta arriskua da. Nork izango du ikasgeletan gerta daitekenaren erantzunkizuna? Bitxiena da, udalak ere ziklonen utzikeriaren biktima direla. Ez dakite nola asmatu gutxieneko zerbitzuak ezartzerako orduan, eta Nafarroko gobernuaren eta hezkuntza departamentuaren erantzunkizun eza agerian geratu da berriro. Nafarroko gobernuari eskatzen diogu negoziazio mahai bat sor dezala, Nafarroko aurreskoletako ez hitzaileei ere ahotsa emateko. A las educadoras se les entiende, ¿no? Para nosotros, para las familias es una situación difícil, pero les entendemos, ¿no? También las reivindicaciones que hacen también, porque va a ser un bien para nuestros hijos e hijas, no solamente para ellas o para las escuelas en general, sino para los niños y las niñas, que son lo más importante. Al final también están pidiendo, pues eso, una bajada de ratios, nuestros niños van a estar mucho mejor en las escuelas, mejor atendidos y que ya son muchos años así también, ¿no? Que la cosa no cambia, incluso va a peor.